Beno, bideo honetan ikusiko dugu edukiera unitateak, hau da, litroak. Volumen unitateak ziren zentimetro kubikoak, dezimetro kubikoak, metro kubikoak eta edukiera unitateak litroak. Konprobatu daiteke ur litro batekin, kubo bat dezimetro kubiko baten volumena betetzen dugula, hau da, esan nahi du dezimetro kubiko bat eta litro bat berdinak direla eta aprobetxatuko dugu hau aldaketak egiteko, hau da, ikasi behar duguna da dezimetro kubiko bat dela litro bat. Bueno, berdinketa hau ere aprobetxatuko dugu unitate batetik bestera aldatzeko. Adibidez, volumen unitateak pasatuko ditugu dezimetro kubikura, eta gero hemendik litrora, eta gero ja litrotik litroaren beste unitatera. Eta alderantziz ere gauza bera, edukiera unitateak pasatuko ditugu litrora, eta hemendik dezimetro kubikora. Eta ja hortik, dezimetro kubikoratik beste volumen unitatera. Beno, taula honetan ditu volumen unitatea, metro kubikoa, dezimetro kubikoa, zentimetro kubikoa, milimetro kubikoak, eta litroen unitate desberdinak eta azpimultiploak eta multiploak, bai? Litroak, dekalitroak, hetolitroak, kilolitroak, dezilitroak, zentilitroak eta mililitroak. Baina nahikoa da hau jakitea eta aprobetxatzea hau aldaketak egiteko. Litroaren multiplo eta azpimultiploak hauek dira. KL da kilolitroak, HL hektolitroak, DAL dekalitroak, gero litroak L, dezilitroak DL, CL zentilitro eta ML mililitroak, bai? Eta hauek dira hamarnakoa da, bai? Litro bat dira 10 dezilitro, 100 zentilitro, 1000 mililitro, eta dekalitro bat 10 litro, kilolitro bat 1000 litro, eta bat. Bueno, ikus dezagun adibide batzuk. Lehenengo, adierazi hurrengo aldaketak. 1625 zentimetro kubiko eta pasatu behar ditugu zentilitrora. Aprobetxatuko dugu dezimetro kubiko bat dela litro bat. Lehenengo eta behin, hauek pasatuko dugu dezimetro kubikora eta horretarako taula erabiliko dugu. Bai? Taulan kokatzen dugu 1625 zentimetro kubikoak, bai? 1625 zentimetro kubikoak eta dezimetro kubikora pasatzen dugu. Hau da, 1625 zentimetro kubiko dira 1,625 dezimetro kubikoa. Taulan ikusi 1,625 dezimetro kubikora. Hauek, orduan izango dira litroak, jarriko dugu kantitate berdina, baina litrokin. Hau da, izango da 1,625 litro. Eta orain taulan kokatuko ditugu litro hauek pasatzeko zentilitrora. Hau da, taulan kokatzen dugu 1,625 litro, peko taula honetan, kilolitro, hektolitro, dekalitro, litro, dezilitro, zentilitro eta mililitroa, 1,625 litro dira bat litroan, gero 6 bi bost, 6 dezilitro, 2 zentilitro eta 5 mililitro. Eta hauek zer izango da? 172 koma bost zentilitroak, zentilitroak eskatzen digute. Orduan, 172 koma bost zentilitroak. Bueno, ikus dezagun orain beste adibidea, baina alderantziz. Egin aldaketak eta adierazi volumen unitateak modu konplexuan. Hau da, ematen digute edukiera unitate bat, kasu honetan hektolitroak, bai, 235.415 hektolitroak eta pasatu behar dugu volumen unitateak modu konplexuan. Hau da, volumen unitateak dira zentimetro kubiko, dezimetro kubiko, metro kubiko eta gainera adierazte behar dugu modu konplexuan. Hau da, unitate guztiak. Bueno, lehenengo eta behin, zer egingo dugu? Pasatuko dugu hektolitro hauek litrotara. Nola? Taulan kokatuko dugu eta ikusiko dugu zenbat litro dire. Taulan kokatzen baditugu hektolitro hauek, zenbaki handia denez, jar dezakegu hemen 2, 3, 5, lau bat bost hektolitroak eta gero dekalitroak 0 eta litroak 0. Ez dagoeko marik, orduan 0 eta 0. Orduan izango da 23.551.500 litroak, hauek dira litroak. Orain zer egingo dugu litroak eta dezimetro kubikoak kantitate berdina dena, kantitate hau jarriko dugu dezimetro kubikotara. Hau da, litro hauek izango dira 23.551.500 dezimetro kubikora. Eta orain hau berriro taulak kokatuko dugu pasatzeko modu konplexura. Hau da, hau taulan kokatzen dugu 500 dezimetro kubiko, 500 dezimetro kubiko, gero 551 izango dira metro kubikoak eta 23 dekametro kubikoak. Hemen bai, orduan, orain ja modu konplexuan adierazteko hau, izango da 23 dekametro kubiko, 23 dekametro kubiko.
551 metro kubiko eta 500 desimetro kubiko. Daukagu ja erantzuna modu konplexuan, bai, volumen unitateekin. Agur.